eta lehenbiziko zatila bukatzeko azken kanta bat. Agina mendian, hor Oiartzun Lesagako bidean, badago monumento bat eta badago Jorge Oteizaren eskultura bat. Eta eskultura horrek atzean esaldi bat dauka idatzia, eta honela dio. Txori kantazale eierra, nun oteaiz kantatzen. Nian askotan egon naiz, agina goi hartan, unkitua, Nafarroako eta Iparraldeko gure mendi ederrei begira, eta askotan, otoitzat bezala nire buruari hause esan izan diot. Txori kantazale eierrak, noizbait aldegin zenutenak, nun ote zaudete kantatzen.